Hasi zaigu, Jaun Andreok, abia da bizien hasi ere 43. Euskal Herriko dantza txapelketa hau, lehenengo bikoteren saioa ikusi dugu, eta bigarrenaren txanda izango da orain. Eta zein diren, arditzagun txalo bero batez, Ane Urruzola eta Iker Sanz. Bilabona eta Lezotik datoz, Bilabona ordezkatuz. Ane eta Iker eta Ane, oinkari dantza taldeko dantzariak dira. Oso txikietan hasi ziren biak ere dantzan, eta elkarrekin berriz, orain dela 4 urte hasi ziren. Hori beraien ibilbideari dagokionez ikusi dute ze dantzari eder eta bikainetan bihurtu diren. Jantzita daramatzatenari buruz esango dizuegu biek ere, bai Anek eta bai Ikerrek, 19. mendean jazten zena hartu dutela oinarritzat beraien jantziak egiterako garaian. Eta hain zuzen ere, Ikerrek daraman txalekoa Bizkaian aurkitutako txaleko baten kopia da. Biak ere elegan etorri zaizkigu gaurkoan, fandangoa eskaini digute, eta orain arin-arinaren txanda. Listo pareja? Aurrera bada!
Oso ondo ba, Ikerretane, Lezo eta Bilabona, bueno, eta ze ondo, hemengo ikusentzuleak, zue badakizue hauek zemat estimatzen dute, zuen oiuak, zuen animoak, animatu bikoteak, eurentzako benetan oso ona izaten bai da, dantza egiteko momentuan. Bueno, zuek laugarrengo aldia segurako txapelketa honetan, Iker, zer moduz aurten? Urtero esela, goztua. Lau urte hauetan zuek evoluziorik izan duzu, dantza egiteko era aldatu duzu, zuek lau urte hauetan, arriskatzea alda? Goi jasan uste dut lau urte hauetan detaile bat karrik aldatu jola. Normalen pausa igualak egiteko, oso antzeko. Eta bai zehatzen gara, eramaten estremoa, dazkaun pausoik, eta detaile adikta estremoena eraman. Hane, ez egiten da zailen ahotza gainean? Indarra aguantzatu, eta nire ustez kontzentratuta egotea. Zer hainbeste jendekin, atentzia jota zaizu toki guztita. Beste jenderekin, eta hainbeste gauza kontuan izan behar dituzue zuek, bueno, gauza asko dira, oso ondo egin duzu.